Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Berara gerturatu gara, Oiana Eltzurdiarekin hitz egiteko. Berak fisioterapia ikasi zuen Bartzelonan, eta karrera bukatu ondoren, atzerrira joan izan nahi zuen ikasitakoa praktikan jartzeko. Azkenean, Nepalen bukatu zuen. Zergatik Nepal? Berak kontatuko digu. Bueno, Oiana, arratsaldeon. Arratsaldeon. Honea etorri gara, berara, zure herrira. Bai. Zer modu zaude? Ongi, hementxe. Gustora. Beroa pasatzen pixka. Ja, maja, zenolako eguna. Bai, udau. Eta hemen, gustora zaude zu beran. Bai, agitz gustora. Beti hemen bizi izan naiz eta egia da sentitzen naizela. Bueno, etxean bezala, Etxean bezala, ez? Bai. Baina zu, Bartzelonan ikasi zenuen, ez? Bai, hori da. Orain dela 4 urte, hasi nintzela fisioterapia gradua egiten, lehengo udan bukatu nuen, eta orain, etxean berriz ere. Fisioterapia orduan ikasi zenuen Bartzelonan. Bai, hori da. Eta hori dela eta baita ere bidaiatu egin duzu, ez? Bai, joan den abuztuan, aukera hori sortu zitzaidan, eta, bueno, pues nire burua garatzeko lanpostu hori oraindik ez nuen lortua, edo nintzen bilatzen, nuen bilatu. Eta, praktikan jartzeko pixkot, ez? Pixka Ikasitakoa. Hori da. Eta zergatik nahi zenuen kanpoan jarri praktikan? Osea, Nepalera zehazki joan nahi zenuen edo? Ez, aukera sortu zitzaidan nahiko batean, zusteko bat izan zen. Egia da argi neukala kanpora joan nahi nula, ze lehenengo mailan proposatu ziguten, ez? Nikaraguara joateko proiektu bat, baina horretarako lehenengo gradua bukatu beharra zenun, eta gero joan. Bai. Baina gauza da bertako egoera etzela oso proposa, ez? Hori da. Eta aurkitu nun aukera hau Nepalera joateko, hori gobernuz kanpoko erakunde batekin joan nintzen. Eta nola du izena? Familia de Tauda deitzen da. Familia? De Tauda. De Tauda. Bai. Nahiko txikia da. Orain dela urte gutxi batzuk sortua. Eta hori, beste batzuk ere bilatu nituen, baina ikusi nun honekin, hori, harreman edo aukera pertsonalizatu bat zela, ze aukera ematen ziren fisioterapeuta moduan lan egiteko eta hori gustatu zitzaidan. Ze nolako profilarekin edo lan egiten dute gobernuz kanpoko erakunde hauetako, pertsonek edo? Haien helburua da Nepalen behar bereziak dituzten haurren eskubideak lortzea. Orduan, horretarako sortu dute eskola bat, eta eskola horren bidez ematen diete aukera hezkuntza duin bat edukitzeko, eta aldi berean baita egunerokotasuneko arazoak ez horren bertze edukitzeko. Nekin erran dutena da ongi jatea, gero osasun arazoak ekiditea eta horrelako gauzak. Ze nolako tratua edo daukate, arreta berezia behar duten pertsona horiek Nepalen? Egia da, hemengo errealitatetik agitz urrun daudela, ze bertan uste dute haur hauek ez dire guztiz ongi onartuak. Ze haien erlijioa dela eta, han gehienak hinduistak dire. Hinduistak. Bai, uste dute karmak ordainarazi diela orain arazo bat edukitzea. Bai, eta orduan gizartean asko ez dituzte, baztertuak daude orduan. Ez dituzte onartzen. Wow, ze fuerte, ez? Horrelako pentsamoldea edo izatea, ze pertsona horiek azkenean, tratatzen dituzte, ezagite,
Baztertzen dituzte guztiz, ez? Bai, ze azkenean, ean ere bizi diren egunerokotasunean, erran nahi dut, igual, haien bizitza da baratzera joatea. Orduan, haiek baratzera joaten diren bitartean, inork ezin ditu aurrabek zaindu. Eta azkenean da molestia bat erran dezagun. Eta hor egiten dute, honitzetan egiten dire, estremo batzutara edo ez, limite batzuk lotzen dituztela, edo, bai. Eta orduan, nork sortu zuen erakunde hau edo nola sortu zen? Erakunde hau sortu zuen Bartzelonako neska batek, bere izena Aina da. Eta hori berak ere egin zuen bidai bat, gazte zelareko 20 urtetan, 21 ola, Nepalera, eta ikusi zuen bertako... Nolakoa zen egoera, bai, ez? hori da. Eta, bueltatu zenean gelditu zitzaion markatua, hau, eta erabaki zuen erakunde bat sortu nahi zuela haur hauen eskubideak hobetzeko. Eta hortik hasi zen bera, hori, 21 urteekin lanean eta lanean, gaur egun arte lortu dituela hori, 2 eskola eta baita erresidentzia bat ere, urrun bizi diren aurrentzat desplazamenduak ekiditeko. Eta hango familiek nola ondo hartu zuten horrelako eskola bat ikustea edo? Denetarik egon zen. Aipatu beharra dago jende askok, neska hau Aina ez zuela onartu bertan. Azkenean kanpotar bat barrura sartzen denean eta ikusten dutenean aldaketak egiten saiatzen dela, ez dago bat ere ongi ikusia eta gainera gehiago neska baten kasuan. Horrekin, ematen dizut adibide bat nola den bertako gizarteare. Familia hauen, bai, erran dezagun, bai, ez azkenean haientzat ere pisu bat kentzea da, ze aurra uzten dute eskolan eta badakite ongi zaindua egongo dela, baino denetarik asko ere ez ziren sobera fiatzen. Pixkat inposizio moduan edo ikusten zuten kanpoko norbait. Bai, batez ere zuten olako sentsazio bat nor da hau, kanpotik etorri dena, guri erratera zer egin behar dugun. Noski, ulergarria baita bai, ere. Alde batetik bai, baino... Baina, klaro, hango ume hoien egoera ikusita, ulergarria ere Ainaren ikuspuntua, ez? Eta horrelako zerbait sortzearen gogoa. Bai, eta egiarran orain, familia guztiak agitz konten daude, eta eskolan momentu honetan, badaukate lista bat eta ez dutelako kapazitaterik horren bertzea bertan jasotzeko. Eta nola bizi dira, adibidez, zu joan zinenean, non bizi izan zinen, hango eskola horretan edo familiaren batekin? Ez, ni bertan bizitu izan nintzen familia baten etxean. Bertako, eskolako irakasleek eskaintzen digute haien familiarekin bizitzea, eta orduan, egiten duzun egunerokotasuna da bertako egunerokotasuna. Claro. Bai. Osa, guztiz murgildu zinen hango bizitzan, ez? Erran daiteke bai, entzun nahiko. Eta ze gauzak harritu ez dakit, zintuen, ze ohiturak edo ze nolako... Ohiturak adibidez, han oso goiz ernatzen dire. Behitu? Goizeko 5:00 ja mundu guztia martxan dago. Eguzkia atera bezain pronto, denak lanean. Osa, eguzkiak markatzen du ordutegia pixka hor. Hori da. Eta orduan goizean beti egiten dituzte baratzeko lanak, belarra moztu, animalia janaria eman, gero gozaldu, eta bakoitzak egiten du bere etxez kanpoko lan erran dezagun. Irakasle hauen kasuan, joaten ginen haiekin eskolara, gero eskolako eguna, eta arratsaldean berriz, lana edo arropa garbitu, eta bederatzetako mundu gozetxan, ez dintzen berandagoian. Osea, naiz eta irakaslea izan, haiek bere abeltzaintza eta nekazaritza lan horiek ere haiek egiten zituzten? Bai. Goizean goiz? Eta emakumeak. Emakumeak bakarrik? Etxeetan bakarrik emakumeak daude normalean, ze gizonezkoak hiriburura joaten dire edo lan egitera. Eta etxeetan normalan emakumeak edo gizon oso helduak bakarrik daude, eta etxeko lan guztiak haien kargu. Eta oinarria, hango ekonomikoki hango oinarria, nekazaritza eta abeltzaintza da gehien bat edo? Bai, ni egon nintzen zuen aldean, bai, gero egia da turismoak badaukala garrantzia handia. Ze azkenean, oso leku turistikoa da eta erabiltzen dute turismoare bertako eraikuntzak berritzeko eta memoria historiko guztia ongi mantentzeko. Ze zu egon zinen hegoaldean, ez? Bai. Eta iparraldean dagoela mendizale gehiago, mendi altuak eda... Bai, mundu guztiak azkenean Nepale zitz egiten duenan ze etortzen zaio burera, mendiak. Eta egia da, ara joaten den diru sarrera handi bat helduela menditik. Ze, aste mazara begira, mendira joateko lortu barra dituzun baimen guztiak. Pila bat, ez? Eta dena, dirutza handia uzten dute. 6.000-7.000 euro edo lako zan dituzte horrelako bidaiak. Bai. Gainera seguruak, ezagik zer. Hori da, bai, seguru hori gabe ez dizute uzten sartzen mendietan, ez ezer.
Bueno, baita ere ulergarria, Bai. ez? Ze, istripuren Ez da broma. Eta adibidez zu, egunerokotasunean fisioterapeuta moduan, zenolako lan egiten zenuen aurrekin edo gazteekin? Aipatu beharra da, arat laguntzera joaten zaren momentuan, egin beharra duzula txip aldaketa bat. Ze zu arat etzara lanera joaki. Behintzat gure kasuan. Bai. Zu joak izara bertako jendea formatzera. Orduan, ni normalean ere eguna pasatzen nun bertako fisioterapeutarekin, Beitu. emakumenek ez ditu ikasketarik. Orduan, berak jaso duen formakuntza da, hemendik joan den jendea, joan dela pixkanaka berari teknikak erakusten, teoria, lana. Eta orduan zu egunero zaude berekin, bere salan erran dezagun, orduro aur bat joaten zen, eta laguntzen diozu teknika berriak ikasten, edo horrelako gauzak. Zuk aurrekin bai egiten genula lan igual, baina beti saiatu beharra zara berari uzten bere lana egiten, eta ez bere... Zuzentzen pixkotez. Bai, hori. Ez dare, zuzendu edo erraminta berriak eman, erran dezagun, bai. Osea, zu bere, zure lana ezen zuzenki fisioterapeuta moduan aurrekin lan egitea, baizik eta aurrek erabiltzen zituen adibide moduan edo beste pertsona helduagoei erakusteko, gero haiek lan horretan jarraitu ahal izateko, ez? Bai, azkenean beti erraten ziguten, nola dakizu lan on bat egin duzula. Zu behin anetzaudela, zuk erakutsitako gauzak egiten badituzte. Hori da helburua. Bai. Ze, karo, zu azkenean hor, hilabete terdi egon zinen, ez? Bai. Orduan, karo, gero beste urte osoan zehar, hori da. hango den. Erran dezagun nabaritu beharra dela, oroitu beharra direla zu horregontzarela. Segitzen badute zuk erakutsi diozuna egiten, seinale ona. Ondo. Bai. Eta, lortu zenuen? Uste dut baiet, ikusiko dugu, voltatzean ikusiko dugu. Eta adibidez, komunen kontua eta sukalden kontua, hemen bezalako komunak eta sukaldeak dituzte edo? Ez. Nolakoak dira? Komuna, nik izan nuen suerte de xente, ze nire etxean behintzat komuna etxe barrenean zegoen. Beste, bazauden beste laguntzaile batzuk, ondoko etxean bizitzerela eta haien komuna etxez kanpo zegoen. Bitu. Alare, komuna, ezin dugu imaginatu, ezin da konparatu hemengo komunakin. Ze sartzen zinen eta zegoen, lurrean zulo bat, Eta listo? eta jazta, paperik ez zegoen. Paperik ez egon? Ez, papera ez da biltzen. Eta zer erabiltzen zenuten? Ostoak edo Guk bai. eskua? Guk bai. Guk bai. Baina haiek ez, badute, zulo bat, ze berez, dena joaten da etxe azpiko zulo batera, eta, klaro, papera botaz gero, gelditzen da bertan paper guztia. Claro, orduan, konpost moduan erabiltzen dute? Bai, hori da. Eta gero eskolan bai, genukala hemengo komuna bezalakoa, eta baita dutxak ere, ze etxeetan ez dago dutxarik. Etxeetan ez dago dutxarik. Ez, haiek jartzen dire kanpoan, kalean, toalla batekin, ur pixka bat, eta ura, txorrotatik hartzen dute ura edo ibaitik? Ez, ibaitik? badituzte olako bidoi antzeko batzuk, euriarekin metetzen direnak, eta hortik ura hartu, eta ia busti, pixko bat, eta listo. Eta ur hori bukatzen denean, akabo? Bukatu da. Eta ur hori erabiltzen dute sukaldatzeko, dutxatzeko guztirako? Bai. Ordan ondo moldatu behar dira ur horrekin, ez? Bai. Zortea dute beintzatzen alde hortan euri asko egiten zuela, eta orduan egunero euriakin betetzen ziren. Baitu. Bai, eta gero ere bertako ura ez dute daten. Txorretako, ez dago txorrotik, ura ezin da. Badituzte makina berezi batzuk ura filtratzeko. Azkenan lehen aipatu duguna, komunean botatzen diren zikinkeri guztiak joaten dire lurrera, eta lurrak filtratzen ditu eta lurretik urera. Horregatik bertako ura ez da bat ere gomendagarria. Eta haiek badituzte makina berezi batzuk ura filtratzeko, baina guri behartzen ziguten botilako ura datera. Seguro gorputzez dago prestatu igual mikroboiek edatera edo. Eta filtratzeko urre makina horiek edo, jende guztiak pagatu ditzazke edo badago jendea? Orokorrean bai, edo bertzelaz izaten dituztela, errandezagun komunitario, antzekoak edo denentzako. Baitu, bale. Bai, mundu guztia jaten da bere plastikozko botilekin, bete, eta dituzte. Bai. Eta sukaldatzeko, ez fregaderarik etzegon edo deus, badute normalean gasezko sukaldetxo bat, eta hori da sukaldea. Jazta. Edo suan. Eta adibidez, komuna kanpoan izatearena zergatik da? Usainagatik edo bada pixkatolako tabu moduko bat delako? Errango nuke dela ohitura azkenean. Bai, ze joaten bada, dena lurrera, suposatuz jarriko dutela baratzetik hurbil, baratzean ibiltzeko. Claro. Bai.
Eta azkenean ere bai delako leku beste bat, ze lurra da lurra, lurra marroia, eta orduan etxe barnean beti, pues igual sartzen atezkizu bitxoak, komunetik, igeldak ere sartzen ziren, eta Kuriosoa. Bai. Nola sentitu zinen lehenengo aldian, edo? Onartu barra dut, gaua gogorrak egiten zirela, ze, beroagatik, gero koltsoia zen, hola, almohada, harri bat, bezain gogorra. Moskito pila bat, beti moskiterak eta nik izan suerte handia, eta xaguak ere banitu nire gelan. Bai, joan nintzen nire fobiakin, hemendik, xaguei fobia niela. Bai, Osa, que lanketa handia izan zenuen. Egun batean aurkitu hori, motxila zulata, xaguek hautsi zidatelako, bertzu egun batean pasaditzadan bat WhatsAppetik. Eta xaguak dira hemengo xagutxon modukoak? Bai, denetari. Nik ikusi nituenak ziren xagutxoak, baina bai. Eta fobia hori bintzat, superatu induzu edo jarraitzen du pixkot? Orain igual hemen ikusiko banu geldirtuko nintzen, Baina momentu hortan saiatzen zera mentalki prestatzen eta, aguantatzen duzu. Gauean pentsatzen nuen gauza bakarra, favorez, haizea egiten zuen makina, ez gelditzea. Bai, ze bestela entzuten zenituen soinu guztiak, ez? Baina zenuen ez entzutea eta... Bai. Eta adibidez, janari kontua, zenolako janaria jaten dutean? Haien dietaren oinarria arroza da, eta gero beti gehitzen dizkiete eltzariak, erran dezagu, normalan direla lentejak edo listak, babarrunak edo. Bai, sopa antzeko bat egiten dute, eta gero barazki batzuk. Hola, lortzen dute denetik pixka bat. Gero beti espezia honitzekin eta pikanteare bai. Ze erraten dutean ez daukatenez pestizidarik edo pikantearekin lortzen dutena da garbiago egotea barazkiak. Bai, Bai. Ez nekien, ditu. Kuriosoa. Orduan nahiko orekatua, proteina vegetala, karbohidratoak... Hori gosaltzeko, ongi. Gosaltzeko? Ongi hasteko. Wow. Eta gero afaltzeko, naiz eta afarea nahiko goiz egiten genuen, atxaldeko zazpiak... Bai, zerran duzu, 8ak baino beranduago jendea... Ez zizuten uzten kalean egoten, arriskutsu omentzen. Arriskutsu omentzen? Batez eren eskantzat beti bezala. Bai. Bai. Eta, tartean, egiten genuen merienda edo azkari txiki bat, eta izaten zirela, adibidez egun batean palomitak. Palomitak? Bai. Hori izan eguniko berna. Toma, palomitak! Bai, denako da. Bertzela egun batzuk igual, olako nudelak zirela, makarroia, baina egosi gabe. Benetan, egosi gabe? Bai, hola, hauitz batzukin. Ez dakit, hola jaten dituzte. Batzutan egosak eta bertzetan egosi gabe. Eta te. Te asko, ez? Bai, esneakin, eta azukre pila. Tea, esnea eta azukrea? Bai. Ze te mota? Te beltza daten dute. Te beltza. Bai, handetzen dute masalati. Beitu. Bai, egiten dute esneakin, zuzenean egosi. Ura beharren esnea. Beitu. Urakin ere normalean esnea ibiltzen dute. Ze bertan hori, etxe bakoitza badute behi bat, eta bakoitza. Janariak ere ala egiten dituzte, ez dute deus erosten. Osa, han haiek produzitutako gauzak erabiltzen dituzte? Hori da. Eta horregatik ia da haragi gutxi jaten dutela. Beitu. Haunitzek erraten dizute ez dutela haragire jaten vegetarianok direlako. Edo barazkialak, baino... Benetan ez... Ez dakit, egiten, igual bai, haunitzeko horregatik egingo dutela, baino nik uste azkenan ez daukatela ez dara diru sobera erosteko... Aukerarik, ez? Hori da, egun batean... Vegetarianok baina beharrez. Bai, garri zigutela oiaskoa jateko, eguneroko janaria baino oiaskakin, eta oiaskoak denon inon ikusi, baina guai. Orduan igual ez zen oiasko baizik eta... Igual bai, bino, ez dakit, hanka bat 10 personantzat edo... Bai, Bai, agitz gutxi. Oiasko bat hiltzen zutenean zen... Kriston jaia. Bai, mundu guztia jartzen zen hola borobil batean, eta ikustera. Nola hiltzen zuten oiaskoa. Bai, eta galdetu genien behar, eta errantze guten hori, ez zutela haragire jaten. Zer nolako ohiturak dituzte edo, nola ospatzen dituzte hola egune, ez dakit beresiak? Dantzan. Dantzan? Dantza asko egiten dute? Egunero. Beitu? Egunero dantzan. Espero. Eta gainera behartzen dizute dantza egiten. Bai, Joe, kriston bestak montatzen dituzte, Eta zer nolako dantza mota edo, zer nolako musikakin?
orain badituzte bideoak YouTubeen eta ikusten dituzte. beitu. Ez dute sukalderik, baina mugikorrak Interneta bai. Bai, hori bai. Eta guztia hori Globalizazioa. dantzatzen, eta bai. ze guai. Haur guztiek kalean erakusten dizkizute dantzak, badakizitela memoriaz. Eta bai, Hemen bai. TikToken dabiltzate moduan. Seguro, horrek, ez? bai. Gustatuko zitzaien, seguro. Eta Indiako influentzia handia dute. Bai, azkenean, mugan, ni egon nintzen lekuan nahiko mugan zegoen. Hegoaldean egon nintzenez, eta hori hinduistak direnez ere, erlijioagatik, ohitura berdinak. Eta esan duzu behiak dituztela etxeetan, Bai. baina araberik ez dutela jaten, orduan Ez. behiak ere sakratuak dira? Bai, Bai. eta gainera, egon batean galdetu genien hola kuriositatez, ze polita bufalo hau? Bufalo. Eta erantzuten ez, bufaloak itxusak dira, behiak dira politak. Ala. Bai, Eta zu zergatik gustatzen duen hori bufaloa zela? ez bufaloak badaude, baina hori da gauza. Bufaloak bai jaten dituztela, baina Bere behiak ez. itxusiak. Bai, ze behia dire hori sakratuak, eta politak dira, baina bufaloak ez. Ezta hori barneatuta dute eta listo. Bai. Eta behiak hori, esnea produzitzeko bai ibiltzen dituztela, baina jateko ez. Eta haientzat zergatik da sakratua behi bat? Galdetu zenien edo? Uste dut, azkenean jainko batzuk ere badut katelako haien... Behi aurpegia edo? Bai, ze badituzte jainko haunitza. Jaiko pilo bat? Bai. Torratik beste egun haunitzere. Claro, bueno. Ez da ideia txarra, ez? Eta adibidez, leheno komentatu duzu baita ere emakumearen kontua, ez? Bai. Guztia zela arriskutsua emakumeentzat, edo hau da, emakumeen lana, gizonen lana. Bai. Zentzu horretan nola sentitu zinen edo... Aipatu barra dut lehenengo egunak han egon nintzela, ez bizi izan nintzen lekuan baizik eta hiriburuan, iritsi nintzen, eta bakarrik iritsi nintzen, gero lehenengo 3 egunak pasan nituen turista moduan, nire kontu, eta lehenengo eguna izan zen shock total bat, ze eduki nitu nahiko momentu gaizki pasan nula, egon nintzen bueltatzekotan. Bai? Lehenengo egunean bai, ze azkenean ikusten zaitute bakarrik, hurbiltzen zaizu jende haunitz, solastera, emateko telefono zenbakia, Facebook, eta bade situazio batzuk, igual nire ere, lehenengo aldea zelako kanpora inurrun joaten nintzela eta bakarrik, eta gelditu nintzela pixkot, ez nekin normala zen edo ez, eta galdetu nion hori, Aina, aipatu dugun eskari, aber hori Nepaleko kultura normala den, eta arrantzian ez ez. Olako kasutan, errateko poliziari deitu behar duzula edo zer gauza. Eta momentu horretan, beldurtu nintzen, pixkot. Bino bertzelaz, orokorran ongi. Bai, gizarte guztiok bezala badukate bere alde matxista, baina... Igual zu hori arrotzago sentitu zenuen, ze bakarrik esan duzu moduan, ez? Bakarrik zeunden, etxetik kanpo, eta azkenean ez dakizu ze punturaino den normala edo ez. Hemen kalean, zerbait somatzen badin moduzu, badakizu normala den edo ez, baina igual, karo. Hasiera batean pentsatzen, aukera bat, ez dut, bai hori da, ez dut jendea lehenengo momentutik hori da etiketatu behar, saiatu behar naiz aukera bat ematen. Eta gero ja arrantzetenean kontu zibili, hau ez da normala hemen, bale. Kontu zibiliko naiz. Bai. Eta hoian gero, horre zure eskolan edo, ibiltzeaz aparte, bidaiatu egin zenuen Nepale inguruan? Bai, lehenengo 3 egunak eskolara joan aurretik pasan nituen hiriburuan, Katmandun. Gero eskolan ginelarik, han ezagutu nituen ere beste laguntzaile batzuk, Bartzelonakoak, eta haiekin joan ginen Txituanera, dela Parke Nazional bat, eta
hori, badaude animaliak eta haitz polita, lortu genuen ikustea rinozeronte bat. Ah, bai, Bai, gaina hori adar bakarra, gutxi geratzen direla. Wow. Tigre baten oinatza. Eta han aske zebiltzaten? Bai, da, bueno, hemen mendira zakit, joatea bezala. Eta hori, egite dizutela ruta bat eta bertako animaliak eta ikustera. Osa, bapaten agertu daiteke tigre bat hor, eta... Bai, bina gehitzaia omen da, Egoten vale. dire nahiko gordeak, ze lekuaren nahiko turistikoa da, eta orduan... Bai, baita ere aiak alde egiten dute, ez? Bai, izan behar duzu sekulako suertea. Eta gero horrekan hori kodriloak, eta, hola, bai, berezia. Kuriosoa. Hola safari antzeko bat ingene. Ja, bai. Eta horrez gain, gero joan nire kontu egon nintzen Pokaran. Pokaran? Bai, dela hiri bat, agitz polita. Bai, Eta nahiko turistikoa ez, bertatik hasten dire Anapurnetarako ibilbideak. Orduan Anapurnetara joaten dire mendizale guztiak, lehenengo joaten dirarat, eta gero jan hasten dute haien abentura. Eta hori, bertan izan nuen aukera ikusteko Anapurna mendia, izan zela. Oso polita? Bai, bueno, nintzen horretara joan, baina azkenean, Nepalen agotazen mendirik ikusi behar, Eta berez egiten dute olako eskursio antzeko bat, etuntzera leku batera, eta bertan ikusten duzu egun sentia Anapurna mendiarekin. Wow. Eta, klaro, montzon garaia zen ez, zenun ikusi. Ah, klaro, ze guztia zegoen lainotuta, ez? Eta, klaro, ja azkar bukatzen zen nire bidaia eta agitz triste. Eta batean ireki zenuela laino bat. Ah, benetan? Eta ikusi nun, kasi nun negar, nirekin etorri zena, hoteleko gizona, irrika, amazing. Bai. Aitz polita izan zen, sentitu nolako despedida antzeko zerbait, ez? Nire azken egunak eta batean ikusi eta jasta, lortu dut. Eta izan zen, aitz polita. Ze polita. Eta nolako dira, esan duzu, hiri hori zela oso polita, nolakoa da edo, arkitektonikoki edo? Arkitektonikoki, etxeak eta ez dut eramar politak diren, Dire nahiko simpleak, normalmente jatu daude txapaz eginak, ez dute deus. Gero bai, haien temploak, bai, budistak eta, budistak egiten dire estupak, eta hinduistak ere dire nahiko beresiak, budistak hori dire xuriak, eta izaten dituzte mitiko banderita horieko koloretazkoak, eta horiek agitz bolitak. Eta Pokarak daukan hori xarma da, ondoan daukala kriston laku bat, eta orduan hiri guztia, da lakuaren inguruan bezala, eta laku inguruan dena daude terrazak, ezakitze, jende biltzen da barkoa, eta erdian badu isla bat, templu batekin, eta jende joaten dela barkoz islara, eta bai, polita. Hori badu, xarma gehiago horregatik Katmandu baino. Bai. Eta gero ere Katmandun egon zinen, hiriburuan egon zinen? Bai. Kriston kaosa. Bai. Bai. Trafikoan inguruan, ez? Nik ez dakit nola ez den gertatzen trafiko istripurik, ze kotxeak, nik ez nekin hazen hori, ez direla ibiltzen gure zentzu berdinean, ibiltzerela kontrako zentzuan kotxea. Ah? Osa, erresuma batu moduan? Hori da, bai. Ze kurioso? Bai, azkenean Indiatik ere influentzia daukatenez. Claro. Horregatik, eta, semaforak ez dire existitzen, zebra bideak ere ez, zuk egiten jozuela kotxe bateri eta pasatzen zara, geldi. Eta, bai. Eta nortu, hola autoritatea, kotxeak, motoak, zuk? Galdera ona, ez dakit. Ez que azkenean da, kaos bat, baina ordenatu dagoen kaos bat. Haiek badakiten nola funtzionatzen duen. Igual daude, hola nola izin da, idatzita ez dauden legeak. Hori da, bai. Eta gero, nolakoen kableak, hori elektrizitate kableak, kreston pila kable leku batetik bestera, eta okerrena zikintasuna. Poluzioa ez? Bai. Horrekin sufritzen da desente, bertako jendea honitz jaten da, gu bezala gaur egun. Maskarakin? Bai. Ze arnasten duzu naizeak badu hautsa asko, eta azkenan nabari duzu. Ah, behitu. Bai. Eta orduan hor ez zenituen egun asko pasatu, ez? Ez, lehenengo 4 egunak han egon nintzen, eta gero ja eskolara. Eta nola da bakarrik bidaiatzearena? Esperientziak eta esperientziak. Nik pertsonalki joan nintzen nire buruari retu bat jartzeko edo, erran dezagon, ze inoiz ez nuen egina, eta beti ikusten nuen besteen menpe bizi nintzela ez, edo zer gauzatarako beti lagunekin, edo joaten bazarazu, edo... Baina bakarrik inoiz ez nula funtsezko gauzarik egiten. Probatuko dugu. Eta gogorra, baina erakutsi dit ere, nire burua hobe ezagutzen ez.
azkenan gauza guztiek erakuste dizute, eta uste dut gain naizela, baino ez nukela igual errepikatuko. Ze gehien disfrutatu nun zaitea izan zen ja beste, bueno, bertan bizitzen egon nintzena, eta ja... Beste pertsona batzuekin konpartitzen zenituen momentuak edo, ez? Bai, ze gogorra da egun guztia, bueno... Bakarrik? Bai, eta gero iritsi gauean, eta ez duzula inorrekin hori solasteko edo... Komentatzeko edo? Bai, hori, gehien falta mota nuna. Zer egiten zenuen zure denbora librean, irakurri? Bai, horretarako, eta gero erabaki nuen hori, kuadernotxo bat eramatea. Baitu, eta idatzi? Bai, idatzi, marraztu, gero baita hori gauzak ordeola, horako, nezakit, agenda bat edo... Eta hori behintzat, bueno, oraindik ere izango duzu, ez? Bai. Osa, hori bai dela altxor polita, ez, eukitzeko... Bai, egiaren bai. Inoiz ez naiz izan hola, marrazteko eta binoran, bueno, pues probestu barra dugu orain aukera dugula eta denbora, eta gauza hauek egiteko. Bai. Eta multatuko zinateke Nepalera esperientzia hori bizitzera, edo? Bai, ze azkenan sortzen duzu, ezakit, kriston harremana, nahiz eta hilabete bat izan, sortzen duzu harremana handia hango jendeakin. Ze dire... Agitz irekiak, haiek lehenengo momentutik errate zuten ni nahi zure ama, eta zuzera nera laba. Eta agitz polita hori erratea. Claro, baina hori, etxean bizitzen zinen, emakumea edo, esaten zizun hori? Bai, eta gure etxean bizi ginen ni, gero Bartzelonako beste mutiko bat, eta gure ama eta gure bi aizpak errandezago, bai, eta haiek erraten zizuten, you are my Didi omen da aizpa, Nepaliz, eta... Bai, agitz bolita, eta tertzintez gizun herriko aur guztiak ere, nahi zutela jolastu, beti, eta gero baita eskolako aurra ikusteko nola hobetu duten, edo zer moduz jaki diren, bai. Eta handiozu Nepalia hitz egiten dutela, ez? Bai, gehien bat, bai. Gero eta gehiago inglesare hasi dire, aurrek orain eskolan ere ikasten dute inglesez, baino jendelduak ez daki. Ez daki. Ez. Bai, eta nahiko, berexia hori. Zerakusten ezkizute hitzak, eta bai. Nola sentitzen zinen zure, ez dakit nolako inglesa daukazun, baina azkenean baita ere, batzutan gogorra egin daiteke, ez? Gogorra ez, guk ez genek egun sobera eta haiek ere ez, orduan. Pues listo, bilatzen zireten. Bai. Zer ez duzu behar kriston ingles maia, iruz, palau, hola, hitz, orokor, jakinta, mondatzen zara. Eta hango lekuen izenak eta batzutan nahazten zaiak ziren ikasteko edo... Lekuen izenak baino gehiago pertsonenak. Pertsonenak? Bai, bat gehiago ditzen grabata, Xanti. Xante? Xanti. Xanti? Xanti. Pues hemen da, mio neska baten izena. Hori errexak, gero ja bertze batzuk, agitz, zaiak ziren. Bai, gure, Xarda bat zegoen gure ama, eta bai, Ramesh, bertze bat, bai, hola. Eta batzuk agitz komplikatak anezera jaztara ditzen, baina bai. Eta anekdotaren bat, hola, daukazu, hola, markatu zizuna edo... Anekdota, graziosa guretzat izan zen, egun batan hori bestaguna zen eta irakaslek utzi zizkiguten haien arropak, bertako arropa sariak jartzen, eta orduan denak joan ginen eskolara dotore jantziak, egongo zea dantzan, ezakitze, eta aipatua genion Ainari nahiko genukela ezagutu bertako eskola bat, baina betiko eskola bat, ez gure eskola. Ikustagatik nola funtzionatzen zuen. Eta hola, baita gure herriko aurrak ikusteko eskolan, zerraten zegoen, nezutareko zarete ikustean, nezutareko zarete. Eta justu egun hortan, orduan agertu ginen gu eskola batean. Azebera, kriston pila hor, eskolak dire superhandiak, gu hor dotore jantziak, eskolako zuzendariakin, eta mundu guztia guri begira, ematen genuen hor, aktore batzuk edo. Eta baten erraten digute, bai, prestatu dugu zerbait berezia zuentzat. Ze ongi, guazen ikustera. Ez, eskatu ziguten emateko diskurtso bat eskolako hor guziei. Zuk nozuek nahi zenuten, pentsatzen zenuten zerbait emango zizuten. Bisita, ikustera eta egingo zigutela ez dakit zerbait dantzatu, eta ikusi genituen aulki batzuk. Batan jarri zizkiguten, estenario batean, lau aulki, egin ziguten jartzea, matea zuzendariari bimuxu, zonalde hortako, Nafarroako hezkuntzako departamentuko buruari bezala bali mazen, hango buruari bimuxu, jarri zizkiguten olako tela batzuk ongi etorria emateko, ez dakitze, eta gorra laro etxatak. Etorra ginen bakarrik eskola ikustera, eta nik esan, favorez, nik ez nahi solastu. Eta solastu zenuen edo? Ez, nik erranen ez, bertze batzuk bai, bino. Gainera inglesez ematen hor diskurso bat, favorez. Zer, sentitzen zara pixko nion, nire nahi zen emateko zuberi diskurtso bat. Eta hori, kontatzea, ze aldaketa aurkitu genituen gure herrialde eta herrialderen artean, eta horako gauzak nahi zutela.
izan zen pixko sorpresa, hori, hola jontziak ezakitze, susto pixkat. Joe, bai. Eta orain, aurten ere nahi zenuen pixara joan, ez? Eskolara. Bai, nahiko minio hori, zinezkoa izan da. Egoerangatik eta... Bai, egoeragatik eta azkenan inor ezin izan da joan. Mugak itxiak eta, bueno. Haientzat ere arrotza, ez? Zaila. Bai, batez ere hori, janari kontuagatik, zehan bizi dire egunerokotasunean errandizut bakoitza bizi da bere baratzeko produktuetatik, eta etxetik ez bale maitzutuzten ateratzen ere, ezin duzu lan egin, ze. Noski. Azkenan ere belarra mozteko joaten ziren etxetik ordu erdi batera, eta han ere higiene kontuak ez dire berdinak. Ze eskuak garbitzeko ere dutxak... Claro, ez bali modotez dutxarik eta... Hori da. Eta uste dut ez direla sobera kasu izan, ze, bueno, nahiko isolatak biziren ez, eta handik gehien bat turistak joaten eta turistentzat itxia zegoen. Eta aldetatik ongi, baina hori eskatu dute laguntza janari aldetik gehiago, bai. Bueno, izango duzu aukera ez, bueltatzeko eta berriro ere... Espero dugu. Gustora, Bainik solasten dugu mobilez batzutan. Ah, klaro, ze mobila daukatela diozu, ez? Bai, idazten dizuten noiz nahi. Ze guai. Ba, mila esker elkarrizketagatik eta... Zuei. Eta zorte honea hurrengo batean, kontatzen diguzu nolako izan den hurrengo bidai hori. Bai, a ber, eskerrik asko. Mila esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.